Ez dakit zer esan. Orain bai. Orain ondo dijoa. Vale, bitratea gaizki neukan. Bueno. Moezen ba, joko honek zer eskaintzen duen ikustera. Miki eta lagunak jolasten abiltza. Bete gintzei da raroa Goofy eta Pluto biak txakurrak izatea. Baina tira. Bueno, ez da inbesterako galdu, gaina toki txarretik dijoa. Miki ez da Goofytaz fida. Jo, historio paregabea. Tritops. Hemen hasten zen. Ze ono. Vale, orain arte. Ezker eskubi. Kaixo, nire txakurren bilan nabil. Ikusi alduzu. Jesus. Emperor Pete. Txakur bat dela. Oso exageratu iruditzen zait. Baina tira. Txakurren bilanik horretziko non? Emperadoren estatua jarraitu. Oso ondo. Noa gustatzen zaidan zentzurik ez duten historia hauek. Hau, ezin da irekia dago. Eta merezin dut korrika egin. Hori tokeak izango dira. Eta sagarra hauek askalo. Toki berera itzuliko naiz ez. Hey.
Berriro sakatu da dut igual. Vale, inbertena da bi aldiz sakatu. Bai. Hemen ez dago zerrez. Uste bakarrik korrika egiten nola. Mara, hau izan badire amaitu ezin ezkoak. Joa, baina. Ostra, lageatzen da. Nondik suertatu da, ere? Arantzaiek ez ditut ikusi. Batu nota. Hasieratik. Txamponak ere galtzen ditut, 30 piko dauzkat. Oi, ama. Bukatu da, pixka. Pena. Ondo sartuko da. Igual ez dut jo, Lehenengo pantailan game overra egitea ere. Ikustagun.
Bai, gordetzen du partida. Zen agurtzen garen. Eskerrak. Ez dudan berriro txapa guztia entzun behar. Hau, egin nahi nuen hasieratik. Kontra eta ostra jolastu, eta total, hemen paketardoan egiten. Uff. Ei, beste bihotz bat. Seguro ez dela betirako. Zerrikeri dago. Bintzat checkpoint bat izango alda, bat bi. Txamponek bizitza emango dute oso argi zegoen holako zer izan bertzula. Eta oso argi zegoen hil nahi zela hemen. Ez da iritsiko aruntza, ez da iritsiko. Eta ara ere ez da iristen. Bueno. Gadut horra egotzeko aukera. Hemen monstroa. Ineru. Zamardu gainean jo. Paradina, indit, paradina. Paradina. Hau patasi oso dupe zelan gazte liraina eta bere ikus entzulego errespetagarria. Errespetagarria, ederra, bihotzonekoa esan didaten ez, baita ere. Zelan bizitza naiz iristen. Ni uste dut denboraldi batez hemen egon naizela. Bintzat enaiz iritsi. Bintzat ekainera arte horrela jolasten arituko naizela uste dut. Denbora edukiko dudala. Doble guardado. Neria bai, ondo. Gauzatxo batzuk aldatu dire. Mina egin dizaiok eta horrela. Gauzatxo bat aldatu dire, leheno oso okupatu denengon, eta orain, lehenago hain okupatua. Mina hori ere alde batetik ona da, así que... Ai! Zerrenda paralizatua eduki dut. Ditu paradina batzuk horraroak. Zerrenda paralizatu eduki dut. Azkeneko hilabete honetan ez dut jokorik pasa. Pokemon Pinballera aritu naiz Game Boy Colorrean eta erdiak edo harrapatu ditu jada. Baina hori izan da gauza bakarra. Orain arte urte osoan ez dut zuzenekorik egin. Joder.
serio. Suposatzen da joko hau erresa dela, así que beira nola... Beira zenbat galdu dudan. Kontrapasa ondoren, hau izan barko luke erres pasararko nukeen joko bat, eta beira. Nik horrekon pasatzen duen Comic Stone, Switcharen guardado sistema tramposa baliatuz. Comic Stone pendiente dakat, hasieratik itzularaziko dit. Eskerrak. Eta txamponak mantentzen ditut. Comic Stones pendiente dakat, originala daukat, baina... Baina nere Mega Drive-a ez dijoa. Ez dakit, egun batean utzi zuen funtzionatzeari, duela gutxi, Funtzionatzeari utzi zion, eta aio. Pelaio. Ez daukat Mega Drive-a ez dijoa. Konpondu beharko, Mega Drive-a eukidun txikitan, da asko gustatzen zitzea, nire zuen pasa. Ni jolastu nun pixkat, eta enun pasa, ez dara, nahiko zaila egin zitzea, oso guai ideia, Comic Stoneri ideia. Haupa, ez da inu. Ordua sartu benzion Comic Stoneri, pasatzen nun? Ni pendiente dakat, eta nere zerrendan dago, esango nuke. Tipo hau, zein da, ataskatu hemen? Eskerrik asko. Zenun pasa. Badaukat Mega Drive bat pizten ez dana, bai, neria pizten da, baina ez du seinalerik ematen. Zenbat aldiz eman behar diot? Txorakeriaren bat egin behar zidala. Zenbat toke eman behar dizkiot. Hotel. Dena ondo ez da inu. Estinja. Hori, esaten nintzena nagola oso desentrenatua. Ai, itotzen da. Ez dut bideojokotara jolastu, hilabete batzutan kenduta sagarrak. Kenduta Pokemon Pinball, partidatxo batzuk botatzen dizkio dela gauetan edo. Tik. Ia lortu dut. Baina hori, Pokemon Pinball nahiko zaila da, batez ere azkeneko pertsonaiak lortzea, osea, pertsonaiak Pokemonak lortzea. Hau ez dikoa? Ez da mugitzen. Hor, igaraba, algo batean. Igaraba ez, no esaten Castor? Igaraba? Bentsatzen hartzeko zerbait izango zela. Izar nazkante horiek. Eta zer duzu, Mega Drive-a dekorazio moduan, bai. Hala da. Pues noizbait konponduko dut. Gauza oraintxe bertan etxe hontan Super Nintendo bakarri daukat, eta Mega Drive-a gelditu da albo batean. Durama bolzeta da, denok kalera ospatzera, bai! Aupa! Ui, ama. Ez zerri aurpegia daukan zugu honek, ez?
Ai, ai, ai. Abartu nezake? Ba. Ai, naiz. Temuz norbait, nola dijoa JavaScript eta hostiak. Ekaitzak ondo tratatzen zaitu edo gainditzen ari zera o suspenditzen ari dizu. Bueno. Ai, orain saltoka. Txakurra etxaian aurpegia dauka. Txakurra, ozerria, ozer da. Bi pikaslea zera, trato preferentarekin tratatzen hau. Ze zorionekoa zu. Zenba geratzen zaizu, kurtsoa maiteko? Trito clear. Dena garbitua. Nik azkenean ez dut kurtsorik emango, orduan libratu naiz pixkat. Honez esan, horrela jarraitu zakala ez. Eta libre gelitu naiz, ekainera arte. Primarekin erosi alduzu. Hasieran ulertut primatearekin erosi alduzu. Primate, ze primate. Ekaina batan amaitzen dela, uste duzu. Ez dizut esan benetan urte osokoa dela. Oso ondo egiten ari naizela kurtsorik ez. Bueno, bai, goizetakoa. Goizetakoa edukitzen jarraitzen dut, bino arratsaldetakoa bertan bera. Turbante magikoa. Turbantearekin magia egin dezake eta urazpian denbora gehiagoan mantendu daiteke. Turbante batek ematen dit uretan arnasteko aukera. Gehiago arnasteko aukera. Ba hori, arratsaldeko hori gabe gelditu naiz, baina goizetakoa mantentzen dut, así que konten. Eta gero edukiko dut beste kurtso bat hori nahiko fijo ateko dela. Horren gauzak ez ditut hartu. Ekainan, así que nau preocupatzen. Mantendu daiteke boterea, ostra. Gehiago saltatzen da. Hori izin duzun txitu nola baita. Claro, barra hori. Damage boost, pixkat. Ai, ama. Ergelarena egin dut. Eta orduan, hau nola hartu nezake. Beti hauzkat arazoak arrainekin, Vale. Eta aldatu leike? Dala osa. Ekaina, mazeo kurtsuan eman beharko dut izena baita ere, oso ondo. Ongi etorria izango zera.
Ez dut uste kurtso horrek interesik sustatuko dizunik, ze ordenagailua erabiltzeko kurtsoa da. Ordenagailuei baizera erabiltzen ikastekoa. Así que kurtso erresa. Ez joko hau ez dela benetan, joko hau oso erresa da, baina nere abilezia guztia komuneti bera junda, hilabete hauetan zenbat daramat zuzenekorik egin gabe. Hilabete etxo batzuk bai. Horra nola igo nahi dake. Aha. Zain aldatzeko? Vale. Benetzeko nezarrez. Engainatu garete. Jesus. Eskinean saltatzu gehiago? Ez. Bai. Ez zaigu gustatu hori, sagarrak ematen dizkidate. Eta hilko naiz. Ba, nengoen ba. Ya me ha hecho mal día. Zaki txamponak zertarako balio dute. Mesedez. Ze gustatzen Alaska horien kontrola, Ez zait bat ere gustatzen. Vale, oztoa pasa ditut eta hemen zegoen checkpointa. Hemen banengoan da. Honegatik irauten du gehiago. Aha, vale, oso ondo. Ondo antzegolarik eman diot eta akatu nahu berdin. Ja, nora eman honek. Xat, profesionalagoki jolastu dago dut. Ia.
ia beti jun naiz. Hemen beste bosa egongo da. Sí, hombre. Nola eskibatzen dut hori. Nola eskibatzen dut hori. Zer da, Mega Man, de repentian hau. Azkartxo ingo dut. Uste du jokoak oparitu didala. Toke bat oparitu ditu hor jokoak. Eta meken du. Gora. Bastante de xente orain. Ai, ai, ai. Batzutan botatzen ditu, bestetan ez. Zer kakatu nago hor, nik bere gainean salto egin dut. Oraingoan. Engainatua sentitzen dut. Guztiz tongo izan da. Gona jarritzen izunean, 20 euro eskaini behar dizkiozu. Ah! Hori da sekreto, $20. Bizitzari gabe iristen naiz. Ai... Vale, orain kontu handiago zibiliko naiz, 4 bizitzekin iristeko, eta mesedez konta ditzagun toke guztiak. Neriak ez, berarenak. Pakean. Leave me alone. Alone in the dark. Orain bai, 4 tokekin. Akatuko dugu. Jesus. Ze zerrikeri da hau. Serio? Ikusi duzute, ez? Txorakeria hori. Beno, ez gara desesperatuko, lehenengo saiakera dela, joko honena.
Baina, ostra, bigarren mailan izan naizenarekin ni bezalako gamer batek bizitza Twitchen jolasten irabazten duen pertsona batek horrela eluke jokatu beharko horren gaizki. Nire viewer guztia gatuko ditut. Eskertzen dizuet etorri izana. Hola, arriskatuta igual pertsona bezala aldatu naizela. Beste denboran ondoren, igual evento traumatikoa gertatu dizkit. Gorrotu salto kakatzu hori. Es que... Cheater. Frogatu zu Flame Blasterra erabiltzen. Airman eta gauzen nahi ez, nola da hori? Ezin dut beste bosak garaitu eta orduan ezin ditut beraien botereak lortu. Aupa ibila. Zer esan nahi duguzu P horrekin? P, o pa, musu ibila, pa. Hiru pertsona aldarraldia Zitalkoren izenean. Mila esker Zitalko aldarraldi horrengatik. Seguro bere botak ekarri ditura. Potxo bai hori izan da. Pa. Potxo adaxka hauetan izan dana. Zelan ibila espaldiko. Kukuita pasan naiz jalotara, oso ondo. Mila esker pasatzeagatikan eta ondo lo egin. Nik amaizka iztuak izango ditut. Mickey Mouseekin. Aha, ez di salto egiten utzi. Ea gehiagotan jartzen zean zuzenean. Pakete espero nuen, bai, nahiko pakete. Ba, gustatuko litzaiak ibila, orain pixkat librego gongo naiz, así que, bai, arituko naiz. Espero dut haber astero behintzat zeo zer egitea. Eta ikusko nazute. Lastoa eta hoera. Ondo Zitalko, eskerrik asko. Eskerrik asko zure lastoa, ez. Eskerrik asko aldarraliaren gatik eta pasatzeagatik. Nerik azkarra honi joa. Gaingo giarreko baino hobeagoa da, ba ez dakit ze gain giarrekoa ez dut pasa, bueno, ni jolastu dut Master Systemekoa eta oso txikian nintzen, ez naiz oso ondo oroitzen, eta ez dut pasa. Bino diotenez, hiruak dire oso onak, bai Master Systemekoa, bai Mega Drivekoa eta bai Super Nintendokoa. Nik uste dut kariño gehien diotena jendeak Mega Drivekoa dela. Zen azkantea den, Azkagarria. Eskerrak gatu dudan, Ondo segi bila. Horriko hasi dut Komandos remakea egingo dutela Zital. Bai. Egin zuten. Ni baki Komandos lau edo lako zerbait intzutela 3D. Banekien eroriko nintzela
kakazar hortan. Egin dute. Eta zer da, berdina, HDen, full HDen. Bigarrenarena. Ez que ez du balio. Ez du balio. Ez ditu lertzen. Bigarrena HDen edo. Eta hau zertako? Bimia eta hogeian. Zerako gomerian martxan jartzeko. Martxan jartzeko ze originala. Non jolazten ari zera? Leiotan edo Linuxen? Ia zerrikeria, Zerrikeria azkenean. Aupa ekaitza. Zelan, nola dijoa kurtsoa. Eta nola dijoa norbait zure kurtsotan. Ze. Spider. Norbaitek esan... Joder. Norbaitek jada esan dit. Orain zure bertsioa jakin nahi dut. Non jo behar diot, aurpegian. Eskibatu dut nahi gabe. Gaitza zuizil izitazir estandekari full requestak eitzen. Naiko akal guixekin. Naiz fijatu hor eroin intekenik. Kutsu nahi ustez ondo batzuk bestea baino beto. Bueno, jendearen gatik ez nintzen ari. Zu gustora, kurtso aurrera zijoan edo dena. Bueno, jende izan daiteke arazoa. Botoi ez naztu naiz. Hasierako oso maila bat zua dute askok, eta zuri hori etzaizu gustatzen, ez? Zu nahi dituzu... Pros. Maila bat zua, ahi naiz ikusten, tipua. Bai, iten kriba bat edo lako zerbait jendearen artean. Lehenengo eguna eta, bueno, zer dakizu. Badakizu datu base bat egiten, esekuliten... Ez, eliminado. Eta kalera bota jendea. Klasik ekaitza. Prozes baina parekatu egotea bintza, bai, hori norbait oso ondo doa. Ordu egire egunero baina oso ondo, majoa dira guztiak eta bat. Zenbat ordukoa dire? 6 ordukoa edo.
boss hau izango da imposible, eman behar badizkiot. Aurrekoei eman behar nizkien toke berdinak, direla, ez dakit, hogei, ez dut inoiz emango. Berriz erori naiz. Ale Zitalko, bai, 6 ordu klasiko bat. Gabon Zital. Lastoa eta ohera. Eskerrik asko pasatzeatik eta eskerrik asko jende ekartzeagatik. Ha, orain kobratuko diet. Keba. Honegin ekaitza. Eman diot. Ah, vale. Albotik ere eman diezaio, Ai. Salto egin du bakarrik, Atoz. Zer iristen horretik. Atoz, buelta eman. Mi arma. Igual hori da estrategia, Hori da estrategia. Binon lau bizitzare... Oh! Akatu detela! Zenbat aliz gertatu zait? Uste dut, joko guztitan orain arte, hola, plataforma aventura direnetan, joko guztitan gertatu zait, bosa akatu eta berak neri akatzea. Graziosena, hala ere, Goals and Goblinsekoa, Ghost and Goblinsekoa, badagola boss bat akatzen duzu, eta ospatzen ari zaren bitartean, segun ze atake egin dizun, segun ze eraso bota dizun, erasoa itzultzen da bumeran bat bezala, eta ezin duzu eskibatu. Zergatik daukate etxe guztiek Peteren aurpegia. Zenolako Cronenberg gamer gaiztoa da jokoa, zin jokoaren lorea. Hasieran ikusi dudan nez, Goofy, Pluto eta... Bueno, Goofy eta Mickey pilotakin jolasten ari dira. Pluto pilotaen atzetik juten da, ze Mickey faiatzen du pilota hartzea. Hori ama. Eta Pluto ihes egiten du. Orduan Mickey erortzen da, esango dut, barranko batetik. Zeititza ateratzen oraintxo bertan. Amildegi batetik, eskerrik asko. Eta iristen da toki batera, nun azti batek esaten dion Pluto Pitek baitu duela eta salbatu behar dugula. Hori da guztia. Eta Donald agertzen da aurratzetik, baina ez du ezer egiten. Eskerrik asko, amildegi ertzean nengoen. Bi gauza, lehenengoa, hemen badirudi aurrera jun naitekela, bino ez, horrek esan nahi du pantailaren hasiera zein den eta amaiera zein den, eta bigarrena, nola nahiko hilabete erdaldunak eduki ditudan, kurtsoa, emango ez dudan kurtsoa prestatzen, erderaz, gazteleraz. Going down eta mihia aterata, Donald Trump. Going down, mihia aterata. Norbait etortzen bazaizu noiz bait, mihia aterata eta esaten dizu going down, ze pentsatzen duzu?
Igual etxoa zela era lastoan ondoren. Hori, nahiko erdaldun igaro ditut hilabete hauek. Eta euskara astu zait. Astu zait. Ez dudala erabili. Eta kostaren zait txip aldatzea, zer gertatzen zait niri. Berriro esango izan nahi zenarekin. Ama zertako hartu ditut horiek. Komboak egiten da dena. Buf, suntxituko nago horrek. Nengoen ba. Nengoen ba. Action. Hori ez dut ikusi. Txamponek zerbait edarako balio dute? Amazkin. Gero ere kontrakora gertatzen zait, Igual egoten naiz denboratxo batean euskaraz hizketan €1. Eta gaztelera itzultzea kostaren zait. Salto hori. Honek gehiago kenduko dio. Ezakit niri pazientzia gehiago kenduko dio. Gehiago kentzen dira. Bai, hau Megaman da. Megaman Mickey Man isa. Zaten eski ezin dut mugitu eta ja akatuko nahu. Mugitu nezake. Oso argi zegoen hori mugitu nezakela. Ho! Ho! Saltoiek ez dira onartzen gaur egungo bideojokotan, Pixel perfect saltoiek.
Hau paikaitza, ongi etorri, berriro ere. Vale. Gustatzen zaite botoia pentsatzea. Txampona izertako bali dute. Ez dire juten. Partida akatzen banaute ez dire txampona juten. Txo. Joko guztiak oso antzekoak. Esan nahi duzu nik jolasten ditudan joko guztiak, Super Nintendoko joko guztiak, edo Mickey Mouseen joko guztiak. Urak mugitzen ditu. Super Nintendo eta zu jokatzen dituzunak, Mickey Mouse generoa. Bai, Mickey Mouse generoa, noski. Bizitza bat. Igual bai. Bai. Garai hartan oso berriro ere pixel perfect. Garai hartako Super Nintendoko joko pilo bat ite izuzten plataformak. Errexagoaz diren programatzeko edo gehiago garai hartan... Hori da trukua. Garai hartako kontsolek, spriteak eta hori mugitzeko, programatzeko, zeukaten arkitekturan arabera errexago zen plataformak eta barra egitea. Eta plataforma piloa daude gero ere, Super Mario eta Sonic hain popularrak izan da, pues hori kopiatzera, ez? Joko piloa daude ez daukatelan zer ikusirik, bino azkenean hori. Eta gero nik ere pendiente daukan jokoetan adoptatzen ari naiz, plataformak eta horrela, ze, aurrera egiteko pixkat errexagoa dira, zen pendiente daukadan besteak dire, Super Nintendoko beste genero beste genero bat kriston joko pila bat dituena, ez zaizkititzak ateratzen, esan dudan bezala, abixatu dute. Direla RPG-ak, daukat hor RPG edo Action RPG, daukat Terranigma, daukat Bahamut Lagoon, Mother, Earthbound, edo hori, baditut pendiente joko bastante... Kanpoko gauza horrek sua ematen diota. Vale. Zun denborakin zijoala. Eta ez dakit joko hiek zeinen interesgarria diren hemen jolasteko. Jendearen aurrean jolasteko. Igual badira, igual jendeari etzaia jola ikustea... Ez dakit. Azkenean... Azkenean ez dakit, entretenigarria egin daiteke. Joe, ez un espero. Bai, eta hor, zein behar dut. Modu interesgarri daiteke zuzenean jolasteko. Ez dut jolastu, ez dakit. Ez dut. Egia esan ez dakit. Txo! Ez dakit ez dut jolastu hori, orduan ezin izut esan. Hori da egin nahi nuena. Txo.
Zakit, historioa desentekoa daukan, edo zer daukan. Igual historia ere komentatu daiteke, beste joko bat pentsatzen, beste joko mota bat edo genero bat izan leike zuzenekotan rebisatzeko. Nola hilda hau? Ez dut ulertu. Aventura grafikoak. Azkenean aventura grafikoak pues igual emate dute aukera komentatzeko gertatzen ari dena, eta igual ez. Errotuetik baita ere zegutxeo gozatzea horrela joko bat zuzenean jolasten baduzu. Baita ere. Zakit, plataformekin eta horrela jarri nahi bizkaten modu automatiko eta gehiegi pentsatu gabe beraino jizten da. Beira efektua uretan hurbiltzen denean sua aldatzen da reflejoa. Ze guai. Agur. Ondo detailea, Sua. Zakit, azkenan ni pendiente ditudan jokoak pasa nahi ditut, eta ez ziten bestea jola kagada, edo ez. Ho! Moder itxura hona dauka. Bino zuzenekoetan jolasteko ere bai. Macho. Oh! Bueno, maixurana. Ze hori da asunta, ez izatea ez dara, azkenan RPG bat, segun, baldin bada historia asko gertatzen baldin badira, hau zer da, erdia, rellenatzeko botereak, eta hortarako balio diruak, ez dut behar. Oio egin Mikiren ahotsarekin. Jakingo banu. Ostras, zein da Mikiren ahotsa? Ez nintzen oso Mickey Mousealea, ni gehiago nintzen Bugs Bunny. Ez dakit Mickey Mouseen egiten. Sentitzen dut decepzionatu izana. Akatzea egin eso ez. Zagizu anora egin lehen bizitza jauzi denen egin duzu. Baina bere ahotsa erabili dut. Aizutan abilela. Ez dakit mina egiten ari dodan edo ez. Lageatzen da,
Suposatuko dut baietz. Kentzen didala. Ez dakit Mickey Mouseen ahotsa egiten, ez dakit. Ez dakit ze ahots daukan. Ez nintzateke gai izango modulatzeko ahotsa era hortan. Ez dakit nire imitazioak ere oso onak izan nahi diren, baina tira. Eta orain? Nik uste nula... deskuidoan igual saltatu behar dut bere gainera. Ez jarraitu behar dut uragotzen. Ozten den arte. Nola hil naiz. El Mikis. Nik uste honek, joko honek kontinu infinitoa ditula. Eta igual amaitzut pasatzen eta dena. Txo. Igual gehiago makurtu behar naiz. Denbora gehiago makurtu behar naiz. Igual hori da sekretua. Horretzegon sekretua. Bestela ez duzen tondiri. Bueno, vale, hori zen. Get down. FPS-ak itzali. First person shooterrak itzali. Ja, galtzen ditu batzutan. Super Nintendo daukan hori da. Bere prozesadorea zen oso potentea. Bitu, Goofy agertu da. Aurkitu alduzu Pluto. Gaurs Mickey. Ze ostra da Gaurs. Igual bere soinua. Vale. Mendian gora aritza. Bilatuko dugu Pluto. Goofyk esaten du. Looks like you are gonna need all the help you can get. Eta zertan bihurtuko naiz orain? Loxleyko Robin. Oraingoz berdin... Begira. Link ganchoarekin.
Miki hau bastante hobea da, ze igolik egora. Ui, ze ona. Bionic komando bihurtu da, de repente jokua. Bueno. Norbait, berdina idatzi duzu. Ez dakit, nik esan baino lehenago idatzi duzun, ez naiz fijatu, Egia esango dizut, ez naiz fijatu ere egin zure komentarioan eta berdina pentsatu dugu. Sinkronia. God gosh gaufzik. Vale, hori izango da. Bere azentua. Goofyren adibidez, badakit binoz naiz gai egiteko. Yes. Something. Banekien izkutuak enduko niola. Eta badakit zuk ere bazenekiela. Nere ikuslego prestuak. Gauza guzti hori badakizki, ez dut asmatuko. Banengoen ba. Berdina gertatzen ditza Super Metroidekin. Gantxoa lortzen dudanean, badago pantaila bat, nun gantxoa erabili behar duzun igual 5 aldiz, segido, eta, ez dakit, tardatu dituen igual 20 minuto pantaila horretik anatetzen. Hola? Arauak aldatu ditugu? Uff! Ez dakit nola lortu dudan Jesusen ama bedeinkatua, mesedez, arrapazazu. Botoia mantendu behar da. Korrika dagoenean aurreruntz botatzen du. Aurrera, geldi dagoenean albo batera, eta saltoan baita ere albo batera. Baldinetan nik ez badiot, gotxi ematen. Castlevanian erorrera hori, zer? Castlevania, bai, badakit. Great Minds, something. Holy shit, aquí. Ez da ezer ikusi, Ez da ezer txori ikusi. Castlevania planteatu dut baita ere gaurko. Pentsatu Rondo Flood hor daukat. Edo Castlevania X, o Dracula X, o Dracula Isha. Rondo Flood joko bera da. Eta hori ere pendiente dakat. Bino, pentsatu zerbait errexagoa nahi nuela. Sufritzen nahi naiz, hala ere, gauza errex honekin.
Venga. Haupa, Miki. Pues sois kostatu zaite. Zaietakoa, ez dakit, egia esan, bino... Aizea izango hori. Ez dakit zaietakoa den. Baina Castlevaniak orokorrean zaiak dire. Ez? Ez dakite, ni... Super Nintendoko Castlevania 4 bakarri jostatu dut. Agur, etxera. Agur. Orduan ez dakit esaten. 4 ez zitzen oso zaila iruditu. Super Nintendokoa. Noizbait jolastut uste dut pixkat nesekora, pino hori ere pendiente dakat. Zerbait, lehenengo pantaila ez zitzaidan iruditu zaila, bino ja bigarrena iruditu zitzaidan bastante lokura. Dago zer dire, puntua bakarrik. Leave me alone. Joder, esker hori egiten da. Aha. Esan nahi dazuna da, ez duela ezertarako balio. Horretze. Lehenengo ez izan dut inoiz eriotza menperatu. Trukoa dauka fijo. Eriotza da Drakulan aurretik dagona, ez? Askotan esan ohi da eriotza zailagoa dela Drakula bera baino. Joko askotan omen da horrela. Baietz uste dut. Kuriosoa da izatea beti, ez? Lehenengo eriotzaren kontra dituzu eta gero Drakularen kontra. Izango balitz bezala, ez, Drakulak eriotza menperatu dela. Bino nola Sega Saturneko Castlevania hau dela super famatua. Nola izena du. Bosa. Ba, bueno, boss hori ere bai. Txo. Toke bat ezakatzen hau. Ba, hor eriotzak Drakulari botere guztiak entzen dizkio eta Drakularekin hasten zera jokua. Barkatu? Zein behar dut, gantxoarekin heldu igual? Datorrenean, ez pikutara juteko. Beldurra ematen diana da dena den Castlevania 2. Symphony of the Night, hori bai, uste du Symphony of the Night dela. Vale, hortik ere erori ninteke.
Beldurra ematen diana bigarrena. Ze bigarrena da oso kriptikoa. Omen da oso zaila alderdi hortatik. Oso kriptikoa omen da jokua. Sus kostatu zait, Pikutara. Saltoan ere ezin da ekidin. Izan leike bugeatu dela hemen goikoa eta kargatu dela berago. Gorago. Zer leheno bia zeuzten altura berean, ez? Hala, porkulo hartzera. Zailago, bitxo hau. Uste dut badagola neserako mod bat. Jetxiko naiz bera? Ez, badagorago dago beste baina. Uste dut badagola mod bat nesean egiten dula pertsonaiek, pertsonaia laguntzaiek edo herrietan aurkitzen zuen jendeak emateko informazio baliagarria egin behar duzun gauzekin eta ez gauza kriptiko arraroan. Ez da erraza bere aur jaio horrea burua jartzitza kontzientzia garbiarekin, ez? Zikinarekin ere ez naiz gai lortzeko. Txo. Bi aldiz jodiot edo ez du kontatu? Ostra, jokoa... Nik ez dut aur bat hau ikusten, hau pasatzen ikusten, Eta ni nahiko aurra naiz. Venga, serio jarriko naiz. Mickey the Real Mouse, Real Estate Mouse. Ostras, Super Nintendo alageatzen. Liberatu naiz. Milagro. Miraria. Trickshot hori gustatu zaizu. Eta hori? Gustatu zaizu hori? Dirudienez, Mickey lurrera hartzen denean ez dauka aukerarik berriro salto egiteko. Ez dauka. Nazkagarria benetan Mickey hau. Xagu nazkagarria.
Zeratik hautatu zuten xagu bat Disneyeko zera izateko. Ui, bater hori intzaitu. Berriz. Berriz da dijoa. Hala. Pikutara zaila da, Zen mugitzen ari baldin banaiz ezin dut goraka bota eta pentsatu behar dut diagonalean hartu behar ditu dela. Bona, etxe. Eta zenbat arrautz erruten ditu. Seguro gainera, tipo hau, arra dela. Eta juten da emiaren zerara, behartzera arrautza gehiago errunditzan. Ai. Joder. Zenbat dire? Zenbat toke izango dira? Hogei deskuidoan. Pero amarri izatea. Txo. Ah. Bat jodiot siquiera. Salto egitaztu du. Ma. Ona diruditu. Horrek den aldatu du. Horrek den aldatu du, arrautza hartu dezaket. Kolorez aldatu da baita ere, ez? Informazio kritikoa, oso kritikoa. Arrautza hartu dezaket dala. You are so dead, putrea. You are so dead.
Zeira. Bera, kolorez aldatu da, orain zerbait ingo dut. Uff. Hor kolore bera zeukan, Etortzen denean kaza bat bezala, kolore berdina dauka. Txo. Hori jakin ondoren, errex. Epilepsia. Ez. Hori jakinda. Hori jakinda errex izan da. Bi mundu gehiago. Venga, ber pasatzen dudan. Ai, nola zoaz. Honek zesan nahi du, hau erabili behar dudala. Honek ze suposatzen du? Hau atera dezake dala. Zeo zer eman beharko lidake. Pixka bai ez? Ezin dut hartu. Txo! Leave me alone. Eta hemen dauzkagu esmeraldak, Sonicen esmeraldak. Igo berda hor, Otako? Bizitza baterako bakarrik. Aha. Hori guai dago zubia sortzaren mekanika hori. Ez dago gaizki. Baina goiko hori galdu dugu. Bai. Itxera gorgoian bat galdu dut, seguro sekreturen bat zegoela, igual beste bihotz bat lortzeko edo, uff. Faiatu dut. Hemen ez zirudien sekretori zegoenik. Bossa Nova. Opa, Tony Hawk. Hori izan dituzu.
alboan jo nau. Atzean esan jotzen. Baina gastatuko zait. Buruan ez baiet ematen, akabo. Agur. Ba... Espero dut ez aldatzeko eskatzea. Igual... Igual aldatzeko eskatzen dit. Ez dakitze estrategiaen onena. Zen batzutan buelta ematen dut bestetan ez. Buelta ematen badu ezin diot. Jo, ate, tijera, zelan. Ba, hemen txenago, kurtsuko, trade. Kurtsoa gelditu naiz. Eta... arratsaldetan. Eta horre suposatzen du, ba, orain libre nagoela. Beste gauzatxo batzuk egiteko. Faldu berri oso ondo. Zelan bizitza. Eske abezin da izan. Eske nere gana etortzen baldin bada ezin dut eskibatu. Lan ta lan. Bani baita ere lan ta lan. Goizetan eta arratsaldeko egin behar nuen kurtsoa eta bar denbora kentzen zidana, ba, bertan bera gelditu da. Así que... Ba, orain, libreago nago. Lanen jarritzen dute, baina arratsaldeko kurtsorik ez daukat, así que alde horretikan librego. Ni ondo. Arratsaldean lotalo. Bai, tijerón. Igual sekretu hemen dago. Berez, erdian da faiatzen duena. Erdian dagoenean posibleko nioke eman buruarekin.
Osa, bere buruan esan nahi dut. Arazoa nire gana etortzen baldin bada. Baina nola jakin dezaket nire gana datorrela, edo elurra aurarekin nola baita izoztuzten izotza hartu eta jarti dezakezu. Pentsatu dut, aber hori izan zitekeen. Segituan hori egiten da. Ezin ditut hartu airean izoztu gabe. Honekin hartu ditzazket igual. Zehotza ez. Atu endonekin. Horrekin ezin dut hartu. Osa, lehenengo izoztu behar ditut nahi eta nahi ez. Egon behar du, ez dakit, animazio bat edo zerbait. Ez da oso logikoa izoztea, aldatzea, botatzeko. Igual hori dela egin behar dena, pero... Erdian dagonean, hemen erdian dagonean... Erresa da buruan jotzea. Erresa behar luke buruan jotzea. Sos... Nik uste sekretu hemen dagoela. Erdiri pasatzen denean, beti dauka burua goian. Orduan beti salto egin dezaket hemen. Always. Bat. Bi. Hori oparitu dit. Zego joko edukin nun Game Boyrako izan eteke edo nire paranoia hori bai kolori gabe. Bai, uste dut existitzen dela hau. Hau... Game Boyan ere badago, bai. Game Boyan ere badago. Game Boy, Master System, Mega Drive eta Super Nintendo. Nik esango nuke. Eta ez dakit badagon ordenagailu zaharretarako bertsioren bat edo. Eta uste dena Castle of Illusion edo lako direla baita ere. Osa, lako izena daukate. Beraz ez da zure paranoia, joe, macho. Osea, kristona arazoa da. Eskerrak ez dela. Nola eskerrak ez dela? Paranoia ez. Uste, esango nuke Game Boyerako ere badagola. Dena direz berdinak, ero. Ez da zure paranoia. Lasai. Pues, kostatzen nahi zei pilo bat, eskerrak kontinua infinitoa ditu, porque...
gero esango dit. Kontinue gehiegi erabili dituzu, beraz. Joder. Eske, nola ekin dezaket ona etortzea? Nola ekin, eta goratzen dut aitari izaten niola, pasame este. Zure guraso jolasten zuten, neriak ez. Neriak, nere aitak bai, nere aitak jolasten zuen Nintendo 64 ezkutuan. Baina behin komunera jo nintzen txikitan, behin bakarrik junez komunean ere bizitzan. Eta hor zegoen Super Marioko pantalla berri bat aurkituzun, basamortuarena. Macho. Azkeneko bosa Sephiroth da. No fastidies. Gure komuna beti Crucigramas eta Nintendo hor zegoen. Abai. Bastante klasikoa Game Boya komunean eta hola. Nola jakin dezaket noiz gelditzen den, nola? What's the secret? Zein da sekretua? Pues hori, behin harrapatu nun eta berekin jolasten aritu nintzen eta pasan nun super ondo. Baina azkenean ja oso berandu zen eta ohera junginan. Eta handik aurrera inoiz etzun ere Nintendo 64 gehiago hartu. Nik uste dut amak esango ziola ez jolasteko. Gurasoek ez dutela ikusi behar. Osea, aurrek ez dutela ikusi behar guraso jolasten, edo euskalo zergatik. Zertarako erosten dizkia zue bideojokoak orduan, pero bueno. Txo. Eta bai, kriston pena da. Zen guai zegon. Osea, aitarekin denbora pasatzea berriro. Ez un aitarekin denbora pasatzen txikitatikan. Osea, denbora, kalidadezko denbora. Eta hori izan zen aitzakia bat guai. Etxean azte burutan kriston pikada, Alex Kidd eta Sonic egin. Ze guai. Nik Alex Kidd nahi gabe... nahi gabe deskubritu nun, sartu nulako nere lagunen etxeko Sonicen kartutxoa gaizki. Saiatuko naiz izotzezko bolak Mikirekin hartzen, Miki normalarekin hartzen. Kartutxoa, bai, gaizki sartu nun Soniceko kartutxoa, Sonic 2 kartutxoa igual. Nola akitzen bat buelta ematen dituen? Ez da non geldituko den. Kokodriloena, guata ditu eukina bat. Errepide guratzu kokodriloa. Igela? Frog?
Frog igela. Errepidea gurutzatzearena. Joder, es que trade hauek, ¿qué pasa? Frog oso mitikoa da, bai, izango zen hori. Frogger, hori da Frogger, ez Frog, barkatu. Frogger, eskerrik asko norbait. Horrek ez dio zarkentzen. Norbaitek, edo nork, begiratzea gida bat zerre ostra egin behar dudan pantainotan mesedez. Ze ez da bidezkoa. Suposatzen da joko hau erresa izan barko lukeela. Eta ez da bat ere erresa. Ez da bidezkoa, ez dago tokirik eskibatzeko. Ez dago tokirik eskibatzeko. Ez dago ezer logikorik, ez da esate duzula, bueno, pues orain emango du txiri buelta, eta orain ez du emango txiri buelta. Chiri vuelta. PSMA. Ez que ezin dut jakin. Ezin dut jakin. Nola dakit nik. It's impossible.
Joasus. Pretty much. Asher will have to hit the head, and if you hit him with nothing but a headshot, it will be a brief affair. Vale, pues let's have an affair. Que escenas cagarre. Ez daukat tiro askoz gehiago, Mira, kolorez aldatu dugu behintzat. No! Bai ba. Eskerrik asko norbait. Zen azkagarria hori. Snowy Valley Clear. Deri bururatu zait. Ingeles ez errexago pentsatzen dut eta, beno, horri esker plan hau aritu dut. Zaizkititzak atetzen, kontu lorea kontuz. Gau ireki batean... oso ilun da hemen. Agian ez da, enperadorearen gaztelua. Ilun bada, izango da. Eta enperadoreak... ez hori Pluto da. Plutoren zaunka. Hau izango da orduan gaztelua, nola dakizu? Pluto lasai. Nahikoa dut biengatik preokupatuta. Kezkatuta. Zaizkititzak atetzen, Gorrotu dut. Akatu dut. Hemen hau dela honena. Ezin dut igo. Akatzen handitu honek. Uzkerra asko bine ez ditu akatzen. Horra igo gara dut. Ez ez zer egiten. Honez esan nahi du, gora jun behar dudala, gora joten direla. Bat, bi, hiru dire. Ez dut ulertu, zer da hori. Bat, bi,
Bat bi. Ba, ezakit. Bat bi. No! Así era berriro ere. Horaxe. Vale, hau izango da. Ai! Hortarako. Igotzeko. Baina, hau, bat, bi... Jo, ezen azkagarria. Ez dut ezer gaizki egin eta hala ere. Jo. Ez da bidezkoa. Ez da bidezkoa. Ezer hori. Joder. Igorrotu ditut arraiak. Igorrotu ditut arraiak, hay que mantenerlos a raya. Txo, zipakian. Txo. Hola, bai. Pazientzia izan behar da, Paciencia al laboratorio. Hola. Vale, hor badago puntu bat. Ia pixel perfect. Nun salto egin daiteke. Nazkagarria, Esaidazu ez dela gauza berdina, ez naizela toki berera jun. Are you shitting me? Zer esan nahi du honek?
zer esan nahi du honek. Egin behar dudala zerbait. Euskal honork. Inork ez dakien zeu zer. Orden jakin batean. Igual aurrera jarraitu dezaket petakitxo. Oye. Ez. Oye, mate. Ordua. Momentu batzen esan du, esperantza hor dago. Ez, hor badago zerbait. Hau zer da. Hau zer da. Igual, honekin jo naiteke alfombra miragarria da. Aha. Hola? Uf. Eskerrak. Alde guztietan txorakeriak. Bera botatzeakin nahikoa. Zenba bizitza neukan? Igual horrek akatzen hau toke batekin. Zer esan nahi dut. Bai, toke batekin akatzen hau. Bainan... Berriro ere, norbait bideojoko batean arantzek toke bakar batekin akatzen bazaituzte, ze bideojokoarekin ari gera. Mega Man. Berriro ere. Aldatuko dugu. Ze aldatu. Ondoko. Ai. Aha.
Vale, pues hemos sido engañados. Barkatu, gaur ez nago oso iztun, ze... Ze ez zaizkit hitzak ateratzen. Ez dut aitzakiari jarriko, inguru hortan. Aha. Eta orain? Blokea, egia, blokea, arrazoi duzu. Arrazoi duzu. Tontakeriak esate ditut, lo ez gelditzeko, supernekatuta nago. Supernekatu 64. Ba animo. Nik ere ez daukat, dena den hori nitaz ari nintzen, Nik ez daukadala elkarrizketa mailarik orentxo bertan. Ahí va. Kostatzen zait hitzak juntatzea. Zerrikeri da nago. Zerrikeri txistako. Kumekin, bai ama... Eta kumarekin kumeak egiten dituzu. Dena gehuzen zu orain. Esan bezala ezago inora konezatuta mangera hori. Ja, inora. Como te digo? Inora ez dagoela konektaturik. Honek esan nahi du. Berriro Zantarra. Ez esan, errepikatu behar ditu dara horren boss guztiak edo lako zer, Ahí behan neukan manguera. Aha.
Komplikatu da. Bueno, behintzat hemen jartzen da, ez da bost bat letra guztiekin. Biei jodiet, baten prezioan. Firebrand, ez daude Firebranden mailara. Ikusi denez. Toki berera itzuli, nice, bitches. ¿Serio? Bueno, ez alde honetan ez naiz egon. Torre hona. Ezkerra edo eskubi? Ezkerra edo eskubia? Apustuak. Ezker. Ezkerra zen. Dia ze grandiosoa. Kaskoa dauka, ez dut pentsatu, Ez dut pentsatu, denak ezker. Ez dut pentsatu. Kaskoa dauka. Kasko konverter. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei. Kasualitatea. Uste nire emango niola. Azkena, no sé. Gacho. Esto recibe atención. Escuadra y una ya.
Lekuarekin nahikoa da. Hor faiatu dut. Ya sí, verdad, ya. Encerrado dentro, ¿no? Aeropluto besoko magia eskuratu behar duzu esango dizu muxo eman aurretik. Ez abezin diot kendu. Eta bain zer? Ez du gastatu nahi. Vale. Aurreztuko dut gehiago, aurreztuko ditut tiroa bastante gehiago. Horrengoan pasatzen duten. Zema kontinuaia, gehiagi. Espero dut ez egotea roi hori de... Kontinue bat baino gehiago erabili baldin baduzu ez duzu amaiera ikusiko. Eta igual trampak egin beharko ditugu. Bizitza... Es difícil aún, ¿no? Pentsatzen gora jongo zera lehenengoa. 1p score 0. Espero dut hori izatea dena. Puntuazio nahi izatea. Bestela. Barrez aliko baiz bezala egiten du,
pulgoso bezala pixat. Jaiatu dut. Joe. Ez tiro askoz gehiago, hori nuen espero. Aldatzen juten dira, eta gero, gerokoak. Komedillak. Bat. Bi. Destrozado. Hiru. Lau. Bost. Sei. Zazpi. Zortzi. Bedzi. Txo. Pentsatzen berago botako zidala, oso pasagarut azpitik, o nola da hori. Ea oraingoan. Bat. Bi. Hiru. Lau. Oso gridi hor. Bost. Sei. Zazpi. Zortzi. Zortzi uste dut. Ostra, eskerrik asko. Zer asko zaizkera bai. Momentu batean bai bino gero, kakazarra. Batzutan botatzen du. Nola da, bola hori batzutan botatzen du aurrerago, bestetan atzerago. Nola jakin dezaket goitik salto egin behar deten edo ez. Astutzen zait hori. Txo. Batzutan egiten du boxekoa da.
Nahiko berdea dago bai. Eta berdez dijoaztenek etzeia jola legea. Zer dute bai, hor legia. Baina niri etzeita jola. Zangarro ez dakitzen bat noan. Ez dirudi hildenik. Hala, guazen hemendik eta etxera. Garaipena. Pixkat pena eman dugu. Ai ama, ai ama. Ai... Ametsa zen. Pluto. Donaldek egin duen guztia hori izan da. Aupa, aupa. Azkar Miki. Beira ze konten, ez? Ze klasikoa, ez? Etortzen direla zure lagunak, sartzen dire leiotik. Eta deitzen zaituzte jolasteko. Donald, shut up. Staff Planner MX Boss Cruise by Cat. Cruise by Cat. Uzi Ishi, Nachu-san, Mana-chan, Chumpon, Chie-chan, M-hogeita-mar, Yamadachi, Tipedef, Smack. Zergatik dituzte izen hauek. Merieni. Eskerrik asko Capconeri. Zer jende gutxik egiten zituen joku hauek, leno. Lamari. Eskerrik asko jolasteagatik. Bale, esango nuke joko bat berri bat tatxatu dezake dela. Bueno, orain esango diate. Benetan ikusi nahi duzu The End eta Interrogante. Capcomen garai onak. Ez ba, hau izan da. Mickey and the Magical Quest. Ze ondo. Listo. Joko bat gutxigo. Zenba denbora egondu naiz, 2 ordu terdi. Eta printzipioz joko hau jartzen zuen zela 3 ordukoa uste dut. Uste dut 3 ordukoa zela esaten zuna. Pues bitu. Lehenengo jokua pasatzen dudana martxoan. Nere erronka pixka hola. Norbaiteri esan diot, leno. Ze nola egondu nahi zen kurtsoa prestatzen da guzti hori. Total azkenean ezertako. Ez dute zer jolastu. Kenduta Valorant noizean behin. Eta Pokemon Pinball. Erdiak harrapatu ditu dela ja. 11 egunetan beste bat. Eta listo. Jarraituko du jolasten Pokemon Pinballeran ere kabuz, Game Boyan. Hori ezin dut streameatu. Eta listo. Pues urrengoan streameatzera zuzeneko egitera animatzen nahi zenan, beste joko bat hartuko dut. A ber, zeintzu gelditzen zaizkit. Toko.
Taka. Ikusten dituzuen, Jup. Ikusten duzu, ezta? Berez... Hau zarragoa da, Kirby Superstar kendu behar dut, hau da Mastodoneko daukadan irudia, Kirby Superstar kanpora, eta Magical Quest 3 ordukoa kanpora baitare. Aurrekoan esan nun Super Punch-Out diko nula, bino zerbait erresa behar nuen jolasteko, oraingoan. Ez da hain erresa izan, ez zaita hain erresa iruditu. Batez ere boss batzuk harrapatzea trukoa izan da pixkat zaila. Baina, bueno, imaginatzen dut orain jokua jakinda 2 ordu terditan beharrean pasako nukela ordu bakar batean, baina tira. Eta bai, pues urrengoa igual animatzen nahi Super Punch-Out egitera. Bere Super Punch-Out pasa behar dire borrokatu behar da pertsonai ezberdinen kontra eta beraien patterns, beraien egiten dituzten mugimenduak ikasi behar dira buruz. Eta uste dut pasatu nula, daude 3 kategoria, eta 2. kategoriako finalera iritsia naiz. Orduan, horraino jungo da bastante smooth criminal, bino Bayoneta arraro horrek jakinmina sortzen dit. 35 bete zituala zerbait egin beharko duzu lanen egongo naizela. Eta lanetik ikusiko gaituzu. A ber, Bayoneta arraroa horrek jakinmina sortzen dit ez daukazu orain jolasterik ez da. Ze Bayoneta? Bayoneta es laneta. Ze Bayoneta? Demon Souls, Splinter Cell, Metroid, Odama... Donkey Kong, Earthbound, Castlevania... ¿Qué dice? Ah, PN03. Vale, ezin dut jolastu, ze Gamecubea eta Wiia ez ditut etxe hontan. Ezin dut jolastu. Ezin dut. Zeo zer jolastu nun, oso zaila da, oso brutala da. Bayoneta baino nik esango nuke, bueno, Dark Souls ez dut jolastu bino. Oso mugimendu oso gutxi duzu. Anuntziatu zuten, iragarri zuten izango edukiko balu bestela kriston mugimendu aukera pila, bino mugitzen da super gutxi pertsonaia. Dash batzuk dauzka, bino eske ia ez da mugitzen, oso zaila da etxaiak eskibatzea, eta sartzen zeranean boss baten aurka, boss horiek dire bullet hell kriston. Hori zer dira, tetitiak oraintxe bertan? Bititi, erakutsi izkiguzu. Ba, kriston gora titiak, Haupa, titiak. Sartzen zera kriston bullet hell batean, bossetan, eta eske ia ezin duzu eskibatu. Oso zaila da eskibatzea. Ordun, pues... Ez dakit zer esan. Kostatuko zait joko hori. Zenbat denbora jartzen du? 6 ordu. Izango dire 20. Ez pasatzen ez dudalako, baizik eta 6 ordu horiek izango direlako jokuaren hasiera pasatzeko edolako zerbait. Uste dut, boss finalera iristen zeranen errepikatu behar duzula jokoa beste 3 aldiz, boss gehiago ikusteko edo olako mobidaren bat horitzen dut. Bino tira. Oraingoz, esango dut, Super Nintendokoak xautuko ditut, urrengoan ikuste bai izango dela Super Punch-Out, hori nik uste dut guai egongo dela zuzeneko baten ikustea.
eta Super Nintendokin jarraituko dut. Ez dakidana da Super Nintendoko RPG-ekin zer egin. Ez dakit guai egongo den. Aurpegia jarri nahi duen, baina olegora titiak. Nola? Nola zer? Baina eta eta horrelakoetan jokoa pasatzea tutoriala da, bai. Pues hori, pues PN03 antzeko asuntoa da gainera. PN03 da em, Capcomek Gamecubea salbatzeko nolabait edo Gamecubeari hola bultzada emateko zazpi joko egingo zazpi uste dut zirela, zazpi joko egingo zituztela iragarri zuten, rollo super jokuak, eta joko hoietako bat uste dela, ez dela bat ere super jokua hori, bino bigarrena atera zen bakarra, zen zazpi horietatik uste dut bi bakarrik atera zela PN03 eta Resident Evil 4. Resident Evil 4 takata. Eta gainera Resident Evil 4tik atera zen Devil May Cry, baita ere. Ze Devil May Cry den pantalla dire Resident Evil 4 izan behar zuenaren beta. Hola, kuriosidade bezala. Baina seguro jakingo duzutela, jakingo zenutela, baina tira. Joko ondo ikusi da FPS gatik, osea FPS-en osea, pantaiako FPS-ak ondo ikusi dira, 60 FPS segundoko ikusi duzu, vale, eske hasieran zuzeneko hasi dut eta arazoak ditut bitratearekin eta ez dakitze hostiarekin. Eta gainera orain daukagu txantxullo bat internetekin eta ez nekien ondo zijoan edo ez. Bino bale, ondo jun bada, pues tope. Eta listo, hemen utziko dut. Orain arte ez dute zerritz egin eta orain gaueko 12 kriston txapa. Ale, muxo handi bat, ea aste honetan berriro zuzeneko egiten eta ondo baderitzozue, ba super punch out izango da, seguruenik. Gabon mundu guztiari, mila esker hemendi pasatzeratik, eta aio, tijera, aio.